politiko batzuek esaten dute guk violentoak edo bortxakeriak egiten ditugula eta ez da izer da bakizer. Baina hoi ikusten da gezurra dela, baina gezurra galanta. Zergatik ekintza guztiak, guk egin ditugun ekintza guztiak baketsuak izan dira. Ekintza horiek molestatzeko dire. Eta molestia hori da bakarrikan esateko afektatuek bere historia kontatu dezatela. Europako sententziaren arabera, ia antzeman dugu, epaitegietan ja presentatzen ari dira idatzi batzuk, esanez, interes horiek jesteko guk ikusi ditugu sententzia honen arabera, eta idatzietan, eskritura hipotekarioetan, klausula abusiboitakoak asko eta asko. Eskatzen ditu 3 gauz. Beti esan dugu minimoa direla. Bat da, dazioen pago delako hori, ordainen ematea, eta horrekian zorrak itatzea, alokairu sozial bat, eta desauzioak desjabetze horiek bertan bera ustea. Eta zer gertatu da Kongresuko filtro hortan? Ez ditutu da onartu, ez da bate ere 3 gauze egitekoak.